sanki amatör ligdeyim. Tetikte sarılmanı beklemek. Hagia Sofian gaude, gaur egun Istanbuleko mezkitarik garrantzitsuenetakoa da. Baina gaur egun daukan forma izan arte, hainbat eta hainbat forma edo egitura izan ditu urteetan zehar. Adibidez, Konstantinopla hiriburu izan zenean, hau Eliza Ortodoxo bat izan zen. Ondoren, Otomanoen inperioan mezkita izan zen berriz ere, eta horren ostean, Errepublika laikoa izendatu zutenean Turkia museo bat izan zen. Urteak aurrera egin zutenean, Erdogan boterea izan zenean berriz ere mezkita izendatu zuen. Eta hori da gaur egun bisitatzera goazena. Evdekilere söyle, beklemesinler öyle. Beni deneme senle, sensiz olmam imkansız. Hiri segurua eta modernoa da Istanbul, bakardadean ezagutzeko modukoa. Horregatik, Istanbulen egun pasa egiteko proposamenarekin gatoz. Ekialdeak eta mendebaldeak bat egiten duten lekuak Konstantinopla izan da, hala beharrez, hainbat jatorri eta kulturak bat egiten duten lekua da. Hirigunetik ez oso urrun, Fener Balat auzoan, greziarrak eta judutarrak bizi izan dira. Tokiko norbaitek gomendatu ezean, aurkitzeko zaila den txokorietako bat da hau, baina zalantzarik gabe bisita merezi duena. Istanbulek bi kontinente elkartzen ditu, alde batetik Asia eta beste alde batetik Europa. Horregatik bertan elkartzen diren kulturak nahasketa handia sortzen dute elkarren artean. Berdina gertatzen da erlijioarekin. Batetik musulmanak daude, bestetik kristauak eta azkenik judutarrak. Gehien bat, ikusten duguna begi kolpe batez ingurura begiratzen dugunean mezkitak dira. Baina hemen adibidez, Asia aldean biak ikus daitezke. Kristau tenploak eta baita mezkitak ere. Zer gertatzen da? Batzutan biak elkarrekin eraiki egiten dituztela, bata bestearen ondoan, eta bien arteko errespetu horri keinu egiteko edo men egiteko nolabait kupulek tamaina berdina hartzen dute. Kontinenteen arteko elkargune izanik, munduko merkataritza gunerik garrantzitsuena ere bada Istanbul. Eta hala izan da, historian zehar. Merkatuetan, zoazen lekutik zoazela, erosteko deia egingo dizun merkataririk ez da faltako. Espezia merkatuan gaude, leku honi baita ere deitzen diote egipziar merkatua. Zergatik, otomandarren garaian, espeziak ekartzeko bidearen erdian zegoelako, eta hemen erabiltzen zutelako merkaturatzeko, espezia guztiek merkaturatzeko gune bezala. Hau, topagune nagusia da, bai Istanbulen bizi den jendearentzat, baita ere turistentzat. Hemen salerosketa handia dago, adibidez, espeziak eros daitezkelako, bestalde batetik goxoak ere eros daitezkelako, fritu lehorrak, teak, eta ikusi aldituzuen beste hainbat gauza ere. Saltzaileak beti dabiltza harrapaketan. Eta edozein momentutan topatu dezakezu personaren bat begietara begiratzen zaituena, bere dendara, sartu ahal izateko. Edozein motatako teknikak erabiltzen dituzte. Etorri behar da, hau ikustera eta batez ere hau usaintzera. Sabelean daramatzat neguko belainoa Eiup auzoan, teleferikoan igota, hiriaren bista ederrez goza daiteke. Pierre Loti, idazle frantsesaren leku kutxuna izandako mendiskan dagoen kafetegian. Oraintxe bertan gaude Pierre Loti izeneko mendiska batean. Eiup izena dauka auzoak eta Pierre Loti deitzen da baita ere ikusten duzuen kafetegi hau, inguru hau. Hona heldu gara funikular batean igota, gitxi gora bera 2 minutuko iraupena du bidaiak eta behan hilerri polit bat ikusten da.
Kafezaleok sortekoak zarete Istanbulen, hemen kafe turkiarra oso tipikoa delako. Zergatik berezia, ez delako filtratzen. Kafe hori gordina da edo potoloa da nola baita esateko, indartsua baita ere, eta ikusten da intentsitate handikoa dela, kolorea bebai oso intentsua duelako.